Igandea da, gaueko 10:00. Jatekomo bat jaten zabiltza ingenieritza industrialeko ikasgai sailenerako erregeak sinatutako 7. konbokatoria prestatzen duzun bitartean. 4 pertsonentzako kontratua duen pisu batean beste 5 pertsonen zaratak gogaitzen zaituelarik. Mai gainean atzo gaueko poperraren soberakinak. Mugikorrean Las Pombo eta telebistan politikariak gezurrak esaten. Horregatik gorrotu duzu horren beste politika. Hori gutxi balitz, dirurik gabe zaude crossfiteko klaseak ordaintzeko. Agian tabernan ordu estrak eskatu beharko dituzu, edo bihar poke batzuk lapurtu Mercadonan, edo asteazken honetan egongo diren galgo lasterketetarako reta batzuk sartu. Ez duzu oso ondo gogoratzen atzo zer egin zenuen. Baina bihar egingo duzuna ere ez duzu oso argi. Paretan kuadro nazkagarri bat Mr. Wonderfulen esaldi batekin. Disfruta cada pequeño momento. El hoy es un regalo. Agian oraina bizitzaren urgentziak biharrik ez dagoela eskutatzen du. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo guztioi, ongi etorri Belarri janara, gazteak inspirazioa bilatzeko entzuten duen podcast bakarrera. Gu Ane eta Martin gara, eta hau gure podcastaren laugarren saioa da, Eta saio honetan, planteatu nahi dugun gaiak, lehenago igual tratatu ditugu era batean edo bestean, azken finean, etengabe saiatzen garelako gure garaiari buruz hitz egiten edo, baina gaur saiatuko gara zentratzen belaunaldi krisian, belaunaldien gaia, segertatzen zaio gure belaunaldiari, eta hasi nahiko nuke komentatzen, da badagoela esaldi bat oso famatu dela, gu garela, gure gurasoak, baina okerrako biziko den lehenengo belaunaldia. Baina nire ustez, hori ikusiko dugu ze puntu arte egia, baina zelantzarik gabe gara, esaldi hori gehien entzun duen belaunaldia. Eta dela, igual, gure mundua bizitza bezain txarra. Esaldi hori etengabe... Igual da garela dramatiko egiak. Oso esaldi errepikatu bat ere da jaio izan garenetik bakarrik bizi izan dugula krisia. Garela generazio bakarra igual soilik krisian bizi izan dena. Eta hor agian komeniko litzateke apur bat azalpen politiko bat ematea egoerari buruz. Argi eta garbi krisi kapitalista baten erdian gaude, eta krisi kapitalista bat da burgesiak edo klase jabedunak gero eta etekin gehiago metatzeko duen ezintasun bat edo duen traba bat. Eta kontrara, horren aurrean egin behar duena da, langile klaseari soldata edo beste forma batzuetatik aberastasunak kendu. Eta hor gertatzen da proletarizazio prozesu bat. Proletarizazio prozesua gaur egun ulertzen dugu garai historiko batean egon izan baziren klase ertain nahiko zabal bat mendebaldeko zentro imperialistan zituena bizi baldintza hobeago batzuk. Estabilitate bat. Hori da, egonkortasun bat. Bizi espektatiba positibo batzuk, erlako bizitzan proiekzio kapazidade bat. Hori ja da galeran dago. Eta ematen du ja kapitalismoa ez dela gai, gizartearen kapa zabal bati bizitza duin bat emateko edo eskaintzeko. Hori da, eta orain aipatzen dugu, gai nahiko zentrale izango delako, eta nahi dugu nola baita azpimarratu, gaur egun bizi dugun krisiaren izaera orokortuago hori, zaten da krisi zibilizatoria dela, ez dela, ez dakize krisi gero lortu dela berreskuratzea, itxura guztien arabera, eta itxura nahiko txarra du, ez du ematen buelta oso positiborik egiko duen gizarte honik, eta krisi deritzogun horrek aurpegi asko ditu, programan inoiz hitz egin dugun bezala. Horrek ere ez du esan nahi, katastrofismotik apur bat aldenduz dagoela, botoi gorri bat klikatuko dugula eta mundua esplotatuko duela, baizik eta ja kapitalismoak eramango gaituela bizi baldintza nahiko miserable orokortu batzuetara. Eta agian desiratuko genukela botoi gorri bat egotea mundua esplotatzeko. Ez igual ez, Toma, hau da gure botoi gorria. Hau da humore zeta, egin dudan orain generazio zetako humorea. Hori da, gero sartuko gara krisiaren asunto horretan, baina esan dagoa, saiatuko gara lantzen belaunaldien gaia, eukiko ditugu gonbidatu berezia gaurko programan ere bai, eta eskerrik asko guzti entzutegatik. Lehenengo sekzio bezala, ekarri dugu apur bat ezaugarritzea historikoki egon izan diren belaunaldi desberdinak. Gustatuko litzaiguke hitz egitea hamarkada desberdinez. Egia da, belaunaldien kategorizazio hau nahiko berria dela. Osea, boomer batek bere garaian ez zuen bere burua kategorizatzen boomer bezala. Ulertu behar ditugulako, beste garai historiko batzuekin harremanetan. Askotan jendeak, jendeari egiten dio como kriston ilusioa, en plan...
Ni naiz Gryffindorrekoa, ni naiz Pokemon tipo planta, ni naiz boomer. Hori da gauza millenniala. Ez Harry millenniala, Potterreko bai. gauzekin identifikatzea. Ikusten duzuenez lio bat da, eta gure lehenengo zer egina izango da argitzea zer diren boomerrak. De hecho, dagoela unaldi bat ez genuela ezagutzen, aurkitu dugula el diario, el país horrelako batean artikulo, aurkitu dugun informazio bakarra horretan. Kategoriak ere oso lausoak dira eta nahiko zaila da. Osea, emango ditugun ezaugarri batzuk agian dira apur bat tripleak, edo ez dago oso argi zein kategoriaren barruan sartzen den, baina bueno. Eta de hecho argipen batzuk egitea komeniko litzateke, ongara hitz egiten nola ezin den azaldu belaunaldi oso baten historia kategoria bakar batean, era interklasista batean ulertuta, hau da, gizartea ez da gauza unifikatu bat. Belaunaldi guztietan egon da oso aberatze izan den jendea, eta horren ondorioz oso pobre izan behar izan den jendea. Orduan ez dago belaunaldi esperientzia bakar bat, horle identifikatu dezakeguna. Baina, bueno, aldi berean ere, belaunaldiak sailkatzea garai historikoaren arabera, ondo dago dena ulertu bar delako, bere testu inguru sozio-ekonomiko eta politikoarekin lotuta. Hasiko gara, kronologikoki apur bat ezaugarritzen. Daude, como gerra garaiko belaunaldiak eta bar, baina, bueno, hasiko gara... Gerra garai, tipo, lehenengo eta bigarren mundu gerra. Deitzen da la generación silenciosa, deitzen dut. Claro, es que asialko giler historia horretik belaunaldiak harria apur bat hobeto fintzen zuten horiek, kejatzen zirela, bueno, ez dakit. Ez. 20. mendearen erdialdetik hasiko gara, no? Bai, hasiko gara boomerretatik. Boomerrak dira, bi mundu gerren ostean ateratzen diren belaunaldi hoiek, zeinetan jaiotzen diren edo hazten diren eta ezten diren mendebaldeko blokean, oparotasun ekonomiko bat dagoenean, ematen duenean, kapitalismoaren urrezko garaietan, hori, dagoela kriston garapena. De hecho, izanak ere horrekin dut zer ikusia, ez baby boomer da, hainbeste zen alako klase ertainaren ilusio hori, espektatiba hori gero demostratu dena faltsua zela. Bizi bar zuela mundu guztiak hori eta tenen hijos. Venga, aurrera... Untxiak bezala. Hori da, hortik da. Horri ikusten duguna ere da, klase ertainaren finkapen nahiko nabari bat Europan, zerbitzu publikoen askundea. Finean, zegoelako gaitasun ekonomiko bat eta kapitalismoak bere buruari ziolako albidetu gaitasun ekonomiko bat, eta aldi berean gizarte komunisten mehatxu bat, eta zentzu horretan, apur bat baretzeko langile klasearen edozein altzamendu intentzio edo, sortzen da hor, deitzen dioguna ongizate estatua. Eta irudikatzeko, familia nuklearren irudi hori zeina, agian estatu batuetan gehiago, baina nuntzi horiek familia bat, etxe bat, kotxe bat, telebista bat, hori, agian, kontsumorako sarbide nahiko handia, oporretan joateko, gaitasun handia eta bar. Hori da. Saiatu gara ere zerrendatzen, ze izaera eman dion historikoki horrek jendeari, eta El Correon edo ez dakit nun artikulu guztietan esaten du badela belaunaldi bat lanarekin lotura handia duenaz, esfortzuaren kultura sinetzi izan duena, nolabait, hezkuntzan esperantza jarri zuena, ondoren horrek eman ziolako aukera batzuei bizi kalitate bat edukitzeko, gerora boomerrak guri iruditzen zaizkigu, edo gure belaunaldiari, jende hori da hoiela apur bat seinalatzen gazteen asuntoa, edo? Osa, hor sinestu zuten erabat, edo, kapa zabal batzuek sinestu zuten erabat amets kapitalista, eta hor zegoen ulerkera orokorra zen, lan egiten bazenuen, ikasketa batzuk bazenituen, bizitza hon bat eukiko zenuela. Eta esaten zituzten alucinas pepinillos, bezalako gauzak, zerrendatu ditugu boomerrenak omen diren espresioak, eta junga izfotatzen, batzuk erabiltzen ditugulako. Zetaren gauza bat gerikusiko dugu da, gauzak bere eskuratze ironikoki, baina hemen dauden gauza batzuk dira nahiko erabilgarria gaur egun, nik erabiltzen ditu. Gero jarri iruzkinetan mesedez zeintzuk diren zuen espresio boomer gogokoenak. Badago, Effective Wonder, hori ondo dago. Ez irakurri denak. Ez ditugu dena irakurriko. Top, alucina vecina, dirías gustatzen zait. Horrek balio ez ezaken gaur egun ere. La cagaste bar Lancaster. Dígamelón. Toma Jeroma, pastillas de goma. Me las piro vampiro. Me río de Janeiro. Baina kontuz, porque mola mazo, dar un voltio erabiltzen dira gaur egun ere. Nik liar la petunia erabiltzen dut pila bat. Agian kantidubi galdu da. Mola kantidubi, hori ja ez inork esaten. A la cola Pepsi Cola, rimarekin gauza bat, ez? Gero jendeak aiei esan die, ok, boomer. Goratzen duzu hori. Boomer bat azten denean hor, ok, boomer. Boomerrek gaur egun egiten duten asko ere da Twitterren idatzi 3 puntoekin.
Bai, edo WhatsAppean jarri historiak WhatsAppean. WhatsAppean historiak hori da. Edo itzegin rollo herrietako Facebookeko foroetatik. Nahi gabe gif bat bidali, nahi gabe audio bat 3 horretako Nola bidali. duten gazteek gaur plaza, juerga ostean, no sé qué. Hori da, boomerrak askotan gelditu dira edo sektore bat txibato moduko bat, Bai. erla, COVID garaian erla señalamendua, gero hitz egingo dugu kriminalizazioaz. Niretzako, ez dakit den esperientzia konpartitua, boomer bat karakterizatzeko da, Bob Esponja esan beharrean, eta agian da nire kontua, norbaitek aseguratzea, esaten dutela Bog Esponja. Barrazio bizidunekin deskonektatuta daude, beraien garaian... Edo esaten dutela, en vez de mayonesa, maonesa. Maonesa, gauza En hori. vez de tatuaje, calcomonía. Hori ez nore ezagutzen. Hori da muy de boomer. Bai, boomerrek euki dezakete Edo, tatuajetaz... al skate Sancheski. Sancheski hori klasikoa da. Bai, hori da papel albal eta jo, esala, ez marka bat dagoela, Bai. zeinak, bai, ez dakit dagoen besteren bat erla ipatzeko adierazpena. Denak, eske denak. Dagoen bat, leña al mono, que es de goma. Hori nik ez dut... Nik ere ez. Zer izango da, indarkerirako dei bat. Ez dut ulertzen hundi joan daiteke. Norbaitek baldin badaki zer den, jarri komentarietan duela asko, ez dela enbeste komentario. Bien, denok ezagutu ditugu boomerrak, eta de hecho, urrengo etorri den belaunaldi hori, nik boomer bezala identifikatzen dituen, baina ez dira boomer, dira Gero, X. edo zer. boomerrekin aipatu behar da, eta zuk lehen aipatu duzu, boomer esaldia, claro, zuk noiz esaten diozu boomer bati, boomer. Dagonan kriston tabarra ematen. Normalan, zeren aritik dator boomer baten tabarra. Bizi izan dituela, agian, kapitalismoaren garai bastante on batzuk, daukala bizitza nahiko estable bat, eta uste duela bere egoera, edo bere garaian bizi izan zuena, dela aplikagarria gaur egungo gazteria guztiarentzako. Orduan ematen dizu kriston txapa, ez duzu ikasten, zabe egungo bestia mugikorrarekin, no sé qué, no sé Nire cuántos. garaian, Hori gaur da. egungo gazteri erlako esaldiak, kontu zibili behar da esaldi horiekin, ematen duelako bestela, munduaren evoluzioa dela, gazte norbanakoen gogoen asuntoa, eta ez kapitalismoaren egoeraren Hori araberako. da. Orduan, kontuz boomerrak zaretenok, batek komentariotan jarri zuen, podcast hau zela, boomer ez reakzionarioak sortzeko makina bat, orduan, ari gara Oso ondo. betetzen funtzio bat hemen. Zertuko gara, beste Hori da. belaunaldiarekin dela X. X antiguo Twitter, no, hori jende guzti. Hori boomerrek esaten duten gauza bat da. X antiguo Twitter? Bueno, generación X. Urrengoa. Generación X. Generación X ere gaztelanez deitzen diote la generación de la llave giltzen belaunaldia eta aipatzen dute hori ba omen delako lehenengo hamarkada etzuela euki como bere gurasoen gandik kriston kontrola, euki zuela askatasun bat, eta esaten da dela benetan lehenengo belaunaldi askea. Agian zer ikusi eduki dezake, Elizaren gutxienez menebaldeko munduan edo Espainiar estatuan segidan, Bai. pues hori, transizioa, Eliza galtzen du boterea, Bai. eskuntza laikoa, Bai. Hollywood, jaia, ez dakit zer. Bai, orokorrean nik uste dut dela gehiago, gehiago ez, hori ere, baina erortzen da Berlingo arresia, eta orokorrean daukagu Europa osoan, eta Amerikar Estatu Batuetan eta bar, neoliberalismoaren sarbidea. Eta karo, horrek dauka trampa bat, ematen duelako jendea guztiz askia dela, baina horrek bere kontraurpegian Claro. ditu kriston ondorio latzak begiratu bestela, pues jo que se, Espainiako egoera transizio garaian, hor zegoen errepresio guztia, nola bizi zen proletalgoa periferiako hiriguneetan. Belaunaldi osoak drogak suntzituta, esango dugu. Ados, Eta X-i orokorrean buruz- eske belaunaldi honen inguruan ez dago, osea da apur bat zubia boomerren eta millennialen artekoa. Hori da, Da eta nik como egia esan ez anai nuen erdiko ezagutzen. anaia. Bai, ondo, gogor sartzek. Bueno, zerbait egitearren, katzarroarekin. Eta horrengoak ja dira millennialak, ziurrenik belaunaldi ezagunena. Ez, Bai. garai batean asko hitz egiten zen, millennialetaz. A ber, Zer dira millennialak? millennialak deitzen dira millennialak euren heldutasuna heltzen delako justo millenioaren aldaketan. Nabarmentzen dira nahiko teknologiaren edapen batekin, ja dira pertsona batzuk jaio izan direla eta ez izan direla interneten sarbidearen eskutik, eta orokorrean bai da ipagarria hamarkada honek ja daukala krisi kapitalistaren eragin oso altua. Pertsona hauek sartzen dira soldatapeko lanean, 2008ko krisiaren eskutik, eta hori azten da apur bat, klase ertainaren ametsa, edo, amets kapitalista hori,
galtzen poliki. Hor konturatzen dira, unibertsitateko tituloetan jarri den esperantza guzti hori, erori dela, kafetegi batean figuritak egiteko amaitzera. Aipatzen dut askotan dela, como, oberen, prestatuen egon diren belaunaldiak, baina ala ere ez duela lan egonkorrik lortu. Hori da, ja ez dauda inbeste lotuta etxe bizitza bat jabetzan edukitzeari, baizik eta alkilerrei edo beste forma batzuei. Ez dago soldaduzka, hori ja aurretik komentat, igual ekizak ja ez zuen... Ekizekin nik uzut batzuk ja ez daukatela. Bien, eta ez dakit, kulturalki, pues, hipsterrak kogatu daitezke apur bat hor, Harry Potterrekiko zaletasun agian mugagabe edo irrazional hori, Disneylanderako bizita bi urtean behin. Orokorran jende bat ja ezi dena ere realitiekin, sitcomak hori da, Friends ikusten, hori da. agian bere bizi espektatibak ziren ja ez familia bat egitza bizik da, Friendsen bizitzea, ez? Bai. Nik uste da apur bat hortik dudala. Simpsonen eragin nabari bat nik uste maia kulturalan txorakeri bat ematen du, baina ere markatzen du millennialen eta hurrengoen arteko, ez? Jende askori, bereziki gu edo apur bat heldu hagokoi, Simpsonek balio diete bizitzako edozen momentutan txertatzeko referentzia bat, ulertzeko, ez? Gerora agian ez da oikoa hori. Bueno, hori, nik uzut serie guztietan, delako ja direlako hamarkada batzuk zuzenean, eta eskotan euren pertsonalitate guztia, eta gurea ere, ez dut esan nahi bakar. Oinarritzen dela, horrelako mundu fiktizio batean. Eta zentzu horretan da ere bai, lehenengo belaunaldia, edo hori irakorri dut, hori da nire gaitasun hauen fundamentuz hitz egiteko, lehenengo belaunaldi globalizatua dela. Internetaren sarbidoren zentzuan, MTV ikustea eta berteko realiteak, eta nola berteko realiteak ero kopiatuak diren, beste toki guztietan. Eta gero daukaten hizkuntza askok aditzera ematen digu ere daudela bizitzen, beste bizitza paralelo batzutan. Hemen ere badago fikzioaren pisu handia euren bizitzetan. Pues, agian daukazula bizitzain naskagarri bat, bizi barzarela beste pertsona batzuen historioetan, azten da hemen. Gero guk biziko gara TikToken, eta baina adibidez, mitiko zipeo, karo, eske zer zipeatzea da, beste harreman bat desiratzea. Bromance da, gustatzen zaizkizula beste bi pertsona arteko laguntasuna. Zaudeten gabe proiektatzen zure aspirazio guztiak, igual mundu fiktizio batean, nago teorizatzen, nago botatzen triple batzut desde el parkin, Baina, bueno, hau ez da ere unibertsitateko tesio bat. Eta lehen esan dago, belaunaldi honen esapideak ja azten dira lotuta egoten internetekin, eta jende hau azten direan heldua izaten, internet eta sare sozialak edatzen ari dira, eta Facebooken erabilera, ondoren Twitter ere gauza nahiko millenniala zen bere garaian, orain zetek bere zulatu dute, tuentia. Eta orduan, pues, what the fuck, eta LOL. Eta cruise, stalkear, trolear. Orokorran hasierako YouTubeko hasierako... Hori da. Eta lehenengo memeak ere, dira hauek 18, 19, edo gehiago, bueno, ari gara perlatzen, baina adin horretan, pues hori, trollface, pues hori, LOL arpegiak eta arpegi guzti horiek oso atzean gelditu direnak, bakarrik itzultzen direnak, kapa ironiko askotan barnizatuta, pues jende honek erabiltzen zituen ez ironikoki. Zerbait gertatzen da, LOL. Bai. What the fuck, ez da zer. Gero gu egin dugu horren evoluzio bat. Beste esapide bat jarri dugun hemen da, estoy living. Bai. Oso ondo, ez? Bai. Harry Potter imantita. Esango luke millenniale bilat batek, ez? Estoy living. Mr. Wonderful gauza nahiko millenniala da. Bai. Gero ere, nik uzut orokorrean nahi dutela, nahi dute, nago zaten dute, dugu, ez daki gozan danan daude. Gu zera millennialak, ez? Ja, baina, guk ere egiten dugu, orduan, ez nahi joango hemen, bueno. Eta ez gaude inor, ez dugu inor seinalatu nahi, dira tendentzia sozialak. Bai, gero ere hor dago como romantizazio bat, edo tendentzia bat, como ies egiteko, pila bat jendek daukatatu batuta, Wanderlust, Serendipia, Nik ez da egituri zer den esan. Da, en plan, zoazela bidaian beste toki batera, ora aurkitzen duzula zure burua, eta badago, hori, errealitatetik etengabe, ies egiteko behar bat. Bai, eta gero, hashtaga asko erabiltzen zuten, bai. Igual zoaz ez tekin eta jartzen duzu hashtag. Tags for likes, hori jartzen zuten hasieran Instagramen. Hashtag living, hori esanako. Sunset. Nola esaten zen, bai, como aquí sufriendo. Hori igual... Hori da purrat kuñau, ere, bai, ez? Bai, jartzen zela como mojito batekin, ondartzan aquí sufriendo. Hashtag, hashtag aquí sufriendo. Nork bilatuko zuen hashtag aquí sufriendo sartu eta irakurtzeko.
Hashtag galdu da, guztiz. Bueno, TikToken dago hashtag. TikToken dago hashtag. Ez dakit. Millennialekin nahiko gaina sartu Millennialekin diogu, hori. esan, Nik uste dut ere, karo, gero millennial batzuek, edo, bueno, aipatu baitek ere, zeharreman daukaten politikarekiko millennialek, dela gero guk hartu dugun beste harreman bat. Hemen ja azten dira nabarmentzen apur bat memen bitartez horrelako distantzia bat politikarekiko, igual arrazoik eta politiko falta handiago bat memen bitartez espresatzen dena. Eta hori lehen esan dagoa, ez da batean belaunaldi batek interesa galtzen duena, baizik eta mundu mailan galdu direla erreferente politiko askatzaile handiak, edo eta hemen historia amaitu izanaren ilusio hori errealki agertzen da, eta bizitza, eta errealitatea bizitza espektadorearen ikuspegi horretatik zuk esan dagoa dena serien bitartez, nire bizitzan ez da ezer gertatuko inoiz ere ez, ja mundua lasaitu da esango dugu, eta ematen dizkiguten arrasto hauetan lasai bizi gaitezke, nire serio konaren kamiseta ditut, ez dakit zer, bueno. Eta hemen dago bai, ironizazio bat gero guk eramango dugula, are gehiago muturrekora, baina gustatuko litzaidak aipatzea, ezkerra bertzaleko millennialak batzuetan dituztela Twitterren forma boomer batzuk, gabiltza esaten gazteok bizi dugula krisia, daiko erasakonan eta eurek bizi dute oraintxe bertan la crisis de los 40. Eta dabiltzana egiten da, gazteria infantilizatzen, arrazoik eta politiko oro ukatzen, eta ematen du daukaten hizkuntza dela millennialen hizkuntza bakarra, eta Z generazioaren hizkuntza bakarra dela ironikoki memen bitartez, karikaturizazioaren bitartez kritikatu. Hori da, gifak igotzea. Nazkaberria. Hori da oso millennial. Bai. Ados. Eta heldu gara Z belaunaldira. Oso ezaguna ere bai, ez? Bai. Medioetan rollo hori de la nueva moda de la generación Z. Bai. Eta esaten dituzte gauzak horrean ez dituen inork egiten. Telebista magazinetan goizetan da ez dagoen ez oso ondo dementziala. estabilizatuta Claro. hamarkada bezala kostatzen du igual ikustea. Gainera, Z jarri badio zu belaunaldi bati, zer da urrengoa. Gero urrengoa ja da alfa. Baina Horrela da, bai. ja pentsatuta dago. Bai, jaio da alfa. Jaio bai, baina ezin dugu zehaztu nola den, belaunaldi hori, ez? Baina oraindik dira patata bat, dira, ume txiki bat. Bai, horregatik esaten dut, zerterako jarri izena, igual itxaron, igual egiten dute lokura bat. Eta jarri aldiogu izena horrekin. Edo igual dago 2001an gertatu izena zerbait antzeko horrela aldatzen duena 11 zera zaren nintzen. Bai. Hori, izan milenia, bueno, ez dakit zerekin dagoen lotuta hori, berdin do. Milenio aldaketarekin, esango dugu, ez? Bueno, Los Simpsonekin lotutere dago, bueno, ez dakit. Zetak ezaugarritzen dira. Zetak peio reparat sufritu behar duen belaunaldia da. Bumba! Nik nire buruari esan hori ziniola botella sakatuko, baina egin dut. Zetak, eski barkatu, nago gaizorik eta Zetak azten dira 90ko hamarkadaren momentu baten, eski hori ere ez dago oso ondo zehaztuta, 2000ko hamarkadako momentu batera. Gure ustez, Zetak Zeta belaunaldia da krisi kapitalista ziurazki gehien pairatzen duen belaunaldia. Delako belaunaldi bat, lehen esan dugun bezala, jaio izan denetik, soilik bizi izan duelako krisi kapitalista. Zuk gogoratzen duzu, guk zemat urtean dituen, 8-9 2008ko krisia ja notizitan zenean, etengabekoa. Zuk dagoazu, nik dagoat hori izamen, zehaz bat dela, ACB-ko kromoak, Sasibaloiko kromoak, nira nahi handia esaten rollo, tu, igual, ez eskatu kromoak. Krisian gaudelako eta igual amaitu da kromoen mundua. Kromoen ilusioa, zure bizitza proiektatzea norbanakoen argazki horietan amaitu da. Fikzioa amaitu da. Fikzioa amaitu da. Realitatearekin topo egin duen lehenengo belaunaldia. Bueno, eta horra aurkitzen dugu austura generazional oso argi bat. Gero ere austura politiko batean egikaritzen dena, ez egingo dugu gero horren inguruan. Vale, nahiko genuke apur bat ezaugarritu ze bizi baldintza dituen Z generazioak. Claro, horren bitartez azaldu daitekelako
nola ze bizi espektatiba dituen, nola remantzen den edo zer gauzarekin. Askotan, jende guztia delako gai ikusteko nola gaur egun orokortuena den, lako dena ironizatzeko joera bat, txorakeria, utxaltasuna, moda oso bizkorrak, banalitatea. Humore ilunena eta humore latzena, segurazki, Bai. Osea, era normalizatuenean, Bai, hori. Hamarkada honek dauka, Bai. Vale. Joango gara, ezaugarritzen, belaunaldi honen bizi baldintza batzuk. Lehenik eta behin agian aipatu beharko genuke eskola, instituzio bezala, orokorrean doa zerbitzu publikoen desmantelamenduaren eskutik, eta lehen aipatu dugun ongizate estatuaren galeraren eskutik, baina ikusten dugu ja, belaunaldi hauetan eskola ez dela ez da berme bat etorkizun duin bat eukitzeko, ez dela ez da berme bat lan egonkor bat eukitzeko, eta finean eskolak ja ez duela esertarako balio, ez da placerragatik ikasteko ere, porque ja eskolan bastante kolokan jarri daiteke zer ikasten den. Bai, tal cual, da disiplinatzeko, belaunaldi osoak disiplinatzeko, dinamika jakin batera disiplinatzeko instituzio bat. Eta ikusiko dugu urrengo hamarkada edo belaunalditan gertatzen den, baina inteligentzia artifizialaren asunto horrek hezkuntzan ere nahiko kolokan jarri du, orain arteko moduak, zer den irakaste bat, porque irakasleek egiten dituzte lanak ChatGPT-arekin, ikasleek itzultzen dizkiete eginda ChatGPT-arekin, eta nolabait, Zuzenketa ChatGPT-ak egiten du. Igual, bai, Eta dago ChatGPT azterketa egiten eta nota jartzen eta guztia bera egiten, bere buruari tituloak ematen, hori da ere unibertsitatean, horri batean. Bai, eta gero, hezkuntzaren erreforma guztiak saltzen dira ere egal progresista batetik, eta finean hori ikusi behar da pur bat luparekin, eta ikusi behar da nola elikatzen duten etorkizuneko ziklo politiko-ekonomikora ikasleak moldatzeko. Eta edukien galera bat aldarrikatzen da. Eta basikamente egiten ari garena da, ez, telefonoan eta are gehiago inteligentzia artifizialarekin daukagunez eskura jakintza unibertsala, guazen edukiei garrantzi gutxiago matera eta merkatuak behar dituen kompetentzia garatzera. Ikasi behar da, ikasten esaten dute askotan, hay que aprender a nadar en la incertidumbre. No te jodes, baduzu eukiko lanposturik, sé que cómo no vas a nadar en la incertidumbre, te vas a ahogar en la incertidumbre. Hori, giza gaitasunak desplazatzen dira gatxarroetara, ematen duelako ja ez direla garrantzitsuak, neurri batean ez direlako garrantzitsuak, lehen behar ziren funtzionario ejerzito bat, ingeniero ejerzito bat, orain urrengo puntua da, baina lanaren modalitateak ere aldatu denez. Idiota ejerzito bat ez egiteko aurre datorkionari. Zentzurretan hezkuntzak ez du zertan eskaini behar, inolako garapen pertsonalik, inolako garapen intelektualik, eta horrek bere eragina du, eta ikusiko dugu. Eta hori, hezkuntza ziurrenik dago baldintzetuta lanarengatik. Eta belaunaldi honetako lan modalitatea edo lanarekin dugun harremana, soldatapeko lanarekin dugun harremana, dago oso lotuta aldi bakartasunarekin, partzialitatearekin, ez jakitearekin, oso ondo, nun amaituko duzun lanean, garai batean, boomerren belaunaldiak eduki zuen aukera edo ez dakit nola esan, ez duela esan nahi hori denik zertarako bidea, bizitza osoa fabrikan egotearen hori, eta ez da tontakeri bat horretaz hitz egitea, lan ez delako bakarrik ekonomikoki nola erreproduzitzen duzun zure burua, baizik eta nola bizitzaren. Nola antolatzen dituzun egunak, asteak eta urteak, norekin harremantzen zaren, norekin ez, nola antolatu dezakezun familia edo deitu nahi duzun moduan. Orduan, horren aldaketak eragiten ditu aldaketa oso sakonak, eta esan dagoa, orain lanak berak, kapitalismoak ezintasuna du jendea txertatzeko lanean ja galdu du lehengo garrantzi hori izango dugu. Hori ere lana dagoen kasuan, baina ere aipatu behar da hori gazteriaren artean dagoela langabezia kroniko bat. Eta askotan ere igual ez da agertzen estadistikoki, porque gero begiratzen duzte estadistikak eta ematen du ez dagoela horren beste langabezia, baina daude hainbat eta hainbat mekanismo langabezia hori eskutatzeko. Osea, gazteok zenbat luzatzen ditugu ikasketak, gero ez dutela esertarako balio. Hori ere da langabezia apur bat atzeratzeko modu bat. Hori da, eta langabezian dagoena, hori de repente da dependientea bere familiarekiko edo estatuarekiko laguntzen bitartez, eta ikusiko dugu horrek zer begora sortzen duen. Baina hori, esaten denean, gaztek ez dute lan egin nahi, guazen aztertzera zerrari den horretatzen, edo ematen du, garai batean ziren alako desira moduko batzuk hippienak edo askatasun kapitalistarena de nik ez dut beti egin nahi lan toki berean, nik nahi dut mundu osoan ibili, orain ere daude zibernomada moduko horiek, baina hori da inposatzen den bizitza bat, ondoren transformatzen dena nolabait desira batean, orokorran ez dena ere oso desiragarria. Ez egon gordasuna ez da desiragarria, zentzu zabalean.
Eta atzerrira joatea, Hori da. hizkuntzak ikasteko, kamarero bezala goteko eta... hori lanari dagokionez. Ere aipatu beharko litzateke, etxe bizitzaren, gaude bizitzaren garestitze orokor batean, eta garestitze horretan dakasi altxor bat igiezinen merkatua edo etxe bizitzaren merkatua. Espekulaziorako eta orokorrean aberastasun kapitalista metatzen jarraitzeko ziurazki delako, ondasunik preziatuena. Eta hor ikusten ditugu datuak, ez gabiltza daturik ematen, praktikamente. Espainian, emantzipatzeko bataz besteko adina ia 30 urtetan dago. Espainian ere gaur-gaurkoz daude 3,2 milioi etxe bizitza utzik, zelako kriminalizazioa dagoen okupazioari dagokionez. Zenbat diru egiten den ere bai, segurtasun enpresak, hori beldurra sartzen zaio jendeari, eta kamarak, alarmak ez dakize. Eta gero zelako kutsitril mierdak saltzen diren dirutza baten truke. Ematen dutela Harry Potterren izeko eta osabak sartzen duten sotano hori egongo balitz idealistan jarriko luke. Suite imperial, garbitzeko erreza. Lujo. Orduan, milenialek maite dute Harry Potter, eta zetek bizi dute Harry Potterren bizitza. Hezkuntza instituzio super bortitz bat, bueno, ez dakit analogiak nora eramango baituen, orduan amaituko dut. Ez du balako ikusi Harry Potter nik. Ben. Eta gero horre, ez dakit ikusi zuen Little John. Ez dakit zer den hori, ikusi dut hemen. Little John da. Seguro jendak pizzeria bat ez da. Zeta belaunaldikoek jakingo dute. Little John da monigote bat, zuek norbaitek daki? Ez dakizue? Little John da monigote bat agertzen dela TikToken eta egiten duena da. Kontatzen du, egon dela urte oso bat lan egiten eta lortu duela metro karratu bateko pisua. Orduan, Little Johnek egiten duena da, erosten ditu material batzuk eta metro karratu bateko pisu batekin egiten duena da, etxe erdi terraza bat irekitzen du pareta batean. Con acero galvanizado, eskatzen diola bere izekorik tornilloak. Baina hori broma da, edo kritika bat da. Broma bat, jendari gustatzen zaio ikustea, hain gauza txikiarekin zelako gauzak egin daitezke. Nola bizi zaitezken 5 metro karratutan, retretea hoe azpian sartuta, eta sukaldea hoe gainean, litera moduko batean bizitzen. Eta pobreziaren romantizazio hori ere dago, edo non, gaur egun daude ere, Bilbon dago mitiko sartzen zarela kubikulo batean, lo egiten ordaitzetu zula, jo que se 40 pabo gauean, edo jo que zain bat enpresa rollo txugu, zaude jaten taberna guztien soberakinak. Eta gaineratu gutu horrek imposibilitatzen du, jendeak lortu alizatea janari ordaindu gabe. Ja, hasta arrastoetatik jatea bilakatzen da zerbait formalizatua, zeinetan dagoen aplikazioaren jabea ez dakindola dirua eskuratzen hortik. Eta saltzen da zeo zerreko bezala, no sé. Hori da, eta hori da hitz egin genezaken puntu bat. Horren gainean dago eraikia bizitza, termino orokorretan, eta orduan sortzen diren ideal hauek, bizitza guzti zeharkatuta dago, gauza esporadikoetaz, nik ez dut etxe bizitza bat, ni aldatzen noa, sorte baldin badut topatuko dut zerbait erdi duintasunez bizi nahitekena, baina orokorrean ikusten dugu ezetz. Hori izan nahi nuen. Mundua ematen du aurrera egiten duela eta ezin dela aldatu, orduan neurri batean ni kokatuko naiz hemen eta aurkituko dut nire tokia. Eta lehen ez dut aipatu, baina esaten ari zeinetik tiraka de hori. Arrastoetatik bizitzea zerbait ekoa balitu bezala, ikusi izan ditugu, ez dakiz puntutera arte diren zerbait egiazkoa, baina kolibinaren ideia. De repente saltzen digute desira askatzaile bezala, gehiago, zerikusi gehiago dituzten gauzak, bizitza miserable batekin. Bai, ez? Bai, garai batean izango litzatekena puta mierda bat orain ematen du dela, bizitza desiragarri bat. Zaborretik jatearen moda, hori izan moda bat. Edo gazteek ez dute semalabarik eukin nahi. Bueno, edo ezin dute, edo nola, ez da batean gazteek daukatela... Nahiago dituzte maskotak, hori aipatzen da askotan. Hori da, eta horrekin kontu zibili behar da, belaunaldi eta ari garenean, ezin dugu, lehen esan dago, ezin da azaldu haien nortasuna, oso orokorrean ulertu behar dena ere bai, ezin da ulertu haien nortasuna, bera haien gandik naturalki jaiotzen den desira bat balitzu bezala, baizik, eta munduan baldintza batzuetan bizi dira, eta horretara egokitutako mundu ikuskara bat dute. Horretara egokitutako desira batzuk. Lehen esan dagoa, familiak oporretan ez dakit nora. Batean desira da, asteburu bat piratzea alik eta urrunen, ez dakit zertarako. Bai.
Eta horri igualera aipatu beharko genuke gazteek jasaten duten kriminalizazioa eta infantilizazioa. Gazteen kriminalizazioa aipatu dugu. Dagoela miseria bat gazte langileon bizitzetan esparru guztietan. Kriminalizazioa izango litzateke hori onartzea albidetzen duen markoa. Hau da, hori zilegi egiten duen ideologia, kosmobizioa, nabaria dena gizarte guztian eta mundu guztiak integratuta duena. Horreren neuzez nahiko argigarria da, 2008 urtean, 2008ko krisiarekin sortzen hasi ziren tendentzia asko, adibidez, Hermano Mayor programa, zeinen helburua zen kriminalizatzea gazte oso pobreak, izango balira bezala violentoak, hizkuntza arruntean eren hasi ziren normalizatzen el termino nini, txoniak eta kaniak, pertsona batzuk izango balira bezala, que no quiere trabajar, ez dutela ikasi nahi, eta gero ere, COVID-aren osteko krisian, ikusi zen nola kriminalizatzen zen gazteria. Inflexio puntu bat izan zen, telebistan eta dena, edo anuntzio horiek, festan ateratzen mazara, zure amama hilko da. Ematen zuen arazoa osakidetzaren desmantelamendua izan beharrean zela, jokese gandu zula kalimotxo bat parkean zure lagun batekin. Tal cual. Ez dakit zer gehiago aldean esan zeta belaunaldiari buruz. Ez. Ere esan genezake, tratatu dugula bloke bakar bat balitz bezala, baina gongo dira gure belaunaldiko jendeak, eredatuko dituena enpresak eta puestazoak aurrituko dituena instituzio politikoetan, edo zipaio sartuko dena, eta biziko dena besteen kostura, esango dugu. Gu gabiltza hitz egiten, más o menos, gure publiko objektiboari bideratuta. Gustatuko litzaiguke agian beste pertsona batzuek entzutea, ez broma da. Ziurrenik ez. Ez. Vale, gero sartuko gara agian elementu guzti hauek ze egora politikotan uzten duen, edo ze aukera irekitzen dituen, ze aukera itxi, ze monstruo zorrarazten dituen ere bai. Bizi dugun munduak gero eta itxura txarragoa duelako, baina oraingoz, eta guk sartu diegunez nahiko gaina, boomer belaunaldiari, emango diogu aukera, Mikelen sekzio berezi baten bitartez, haiei emateko iritzia gure belaunaldiari buruz. Zer pentsatzen dute aurreko belaunaldiek gazteotaz? Mikel Kaie naiz eta kalera atera naiz haien iritziak agerian usteko. Horretarako Eusko Jaurlaritzako inkesta bat asmatu dugu eta datu faltsuak eman dizkiegu, haien erreakzioak ikusteko. DBH-en dauden gazteen arteko 26%ak eskola uzten duela, abandono eskolarra. Neri asko iruditzen zait. Bai, barbaridade bat da. Me parece muchísimo. No me lo creo. Laugarren maila baino lehenago usten dute, 26%ak, penagarria. Eta zergaitik uste duzu izan aldela? Ez dakit, suposatzen dut zerbait gaizki egiten ari geralako. ¿Quién tiene la culpa? Pues no sé si en casa, el entorno o quién, porque es un atraso eso, total. 40%ak dio nahiago duela lanik ez egin. Pantaiak begiratzen egotia. Bai, hortik da. Hori da, gizartearen gaiz bat transmititzen dutela. Que hagan FP, formación profesional, pena me dan. Zergatik izango da, pues no sé, por el tema de las redes sociales, agian. ¿Y qué va a hacer? En casa no se puede estar. 10 gaztetik 3 esan dute, inkesta horretan, youtuberrak edo droga saltzaileak izan nahiko zutela. Ja, joder. Ez dakit zer esan, porque me parece triste. Bai, ala dirudi. Bueno, a ver, lehenengo gauza, nik ez dut uste inkestak egunetik egun sinistu behar direnik, Hor ere manipulazioa dago. Bueno, si son 3 de cada 10 solo, entiendo que 7 quieren, no sé de verdad, pero yo creo que 7 por lo menos si quieren estudiar, trabajar, buscarse la vida. A ver esos 7 que han respondido, no sabemos. Es porque se gana muy fácil el dinero y eso es lo que no puede ser, el dinero cuesta ganarlo. Claro, sí. 10etik 4 gazte bizi dirala okupazioan, etxe okupatuetan. Bai, hori ere gizartearen gaitza da. Etxea hutsik egotia eta okupatu beharra izatia, bi virus dira. Si es así, pues bueno, pues no hay vivienda, o sea, que están las tendrán ocupadas. Yo, el tema de la ocupación creo que está sobredimensionado, que no es para tanto. Y que se usa, políticamente, pero que no, yo creo que no es verdad que es así. Hay tanta, yo no creo tampoco, pero bueno.
etxea aurkitzeko arazoak hemen badakigu nola dauden, orduan hori ez aitarritzen. Batzuk erantzun dute bigarren etxe bizitza okupatu bat dutela. Jakan edo kostan edo... Bai. Osea, kokatu nahi dute leku turistiko batian edo... Bueno, desastre bat. Claro, oye, si tienen dos, mejor que una, ¿no? Ah, qué bien. Hori lotuta dago con todas las preguntas anteriores, bai. Claro, guztiz. Eta, bueno, ja maitzeko, inkestatik aparte, nahi dizkizuete esan gazteek sare sozialetan eta erabiltzen dituzten termino batzut, eta ia asmatzen duzun zer esan nahi duten, lehenengoa da PEC. PEC? PEC? Bai, PEC. Idearik ez. Por culo, o sea, por el culo, ya sé, sí. Ah, bueno, esa sí que me la sé. Bueno, no te voy a mandar a ti ahí. PEC esan nahi du por el culo. Ah, madre. Ah, bai, bazen, joder, ez. Eta asko erabiltzen da, zerbait asko gustatzen zai. Bai. Adibidez, nik amonaren lentejak PEC. Ja. Ah. No sé lo que quiere decir. Ez dakit, Euskadi komunista edo horako zerbait izan daiteke, idearik ez. PEC significa Partido Español Comunista. Ah, partido, no, pero claro, sí, ahora sí que eso sí, claro. Urrengoa igual zaharkituta dago da LOL. LOL. Ese plan que habéis hecho me parece LOL. Ez dakit zer dan. Bueno, izan ziteken. LOL es reírse, ja, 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 ja. Laughing, ¿no? Laughing. LOL igual está un poco anticuado ya. Sí. Eta azkena, eta ja bakean uzten dizut, da MS. MS? Osea, bururatu zait mezu bat edo ez dakit zer, baina mezu handi bat bidali diate eta ez dute zer ulertzen edo ez dakit zer nahi du. Bai, hortik doa, lehen erabiltzen zen mucho texto eta orain MS erabiltzen dute. ¿Más salsa? No, más salsa. Es cuando en las redes sociales hay como beef, que le llaman también como conflicto entre diferentes usuarios de redes sociales, se pone MS. Ah, pues mira tú por dónde. My sister. Sí, my sister. Y, my sister. Y utilízalo en una frase. Hello, MS. Sí, algo así. Pues estoy aquí con mi MS. Pues no lo sé, no tengo ni idea. Bueno, MS es en euskera, es maite zaitut. Ah, vaya, pues vale. Ez dakit mugimendu soziala edo izan daiteke. Mierda, zeo ze. Aterez. Onda horretan ez gauz. Mierda social. Mierda sozial. Justo da hori, osea... Hori, gure adinekoak ere gaztea zirenean, kanta bat zegoen, hoy por la tarde me voy a pasar fumando y privando hasta reventar. Kortaturen kanta. Kortaturen kanta bat, mierda de ciudad. Ba hori. Hauxe izan da guztia, erantzun batzuk esperotakoak, beste batzuk agian ezain beste, okupazioarekin denak guztiz ados egon dira, beraz, badakizue. Eskerrik asko Mikel, badakizu zer egin behar duzuen guztiek. Orain emango diogu sarrera usueri, dakarrela beste sekzio bat. Hori da, guk aztertu badugu boomerren izkera, konturatu gara, boomerrek ere aztertzen dutela zeten izkera, eta de hecho boomerrak direnez, enpresa buruak eta instituzio tal batatin, saiatzen dira erabiltzen izkera hori, no? Gure belaunaldia konbentzitzeko, pues, mundu honek oraindik baduela zentzu bat. Bai, izkera eta memeak eta horrelako irudi ezberdinak. Eta, nire eskatu zait, horrelako ranking bat egitea eta moderno bezala etorri naiz, taller list bat eginez. Rankina da millennial oraindik. Bai, bat zarra. Aian zuentzat bai, baina aian niretzat oso urrun gelditzen zait. Orduan hori. Egia da, gero, lista hori egiten bastante boomerra sentitu nahi zela, eta azkenean amaitu nahi egiten lo que me da la gana, eta enzi, supongo, egongo dela ikusten jende batek ez daki dala zer den taller list, eta da, kategoria ezberdinetan, kategorizatzea gauza ezberdinak. Erkatzea, McDonaldseko patata frigituak, burrerkinekoak. Bai, edozein gauza. Baina, bai azaltzea, kategoriak
nik erabakitakoak eta nire logika jarraitzen dutela. Así que hori egongo naiz hemen alokutre kartelak eta bideoak eta irudiak erakusten, baina gero ondo ikusiko da. Orduan hori. Postprodukzioa. Espero dugu ondo ikustea. Orduan, lehenengo kategorian eta lehenengo adibide bezala jarri dut hau. Dela, Eusko Jaurlaritzak eta Osakidetzak ateratako kanpaina berria, dela El Baper no es tu bro, dela kartel bat. Naita eginda, agurek ez ulertzeko ezerrez. Bai. Ez dute, da irudiare, daiko terriblea da, dagolako kalabera bat, inteligentzia artifizialarekin eginda, ez? Bai, kalabera eta gazte horrek, printzipioz da gazte bat, baina bere aurpegia dudosako toberos eta bere laguna da eskeleto bat. Eta baita, incluso esaldi berarekin, saiatu dira horrela como gaztekin edo gazten izkera erabiltzen, El Baper no es tu bro. Horain txaurtan bro asko esaten da, ez? Eta eske gainera, baina baper kontsumitzaileak dira gehiago zeta, baina... Edo alfa. Edo alfa. 11 urteko, ez? Bai, izan daiteke. Baper mango lima. Baper piruleta, no? Ez que eske hizkuntza da pur bat mileniala, no? Ze zentzutan? Bro. Bueno, bro egia da horrein gehiago. Eta zuk uste duzu lortu duela norbait konbentzitza? Haien ustez agian bai, baina nire ustez ez, 15 urteko gaztek ikusterako kartela, botako dut baperra egia da. Ya está. Eriotza etorriko zait. Bai. Eta zoritxarrez egia da, baperra zirreni nahiko txarra da, orduan ez gaude hemen sustatzen baperra kontsumitzea. Baina da mierda bat. Bai. Tabako esango nuen, broma da. Mesua eta kanpainaren mesua ondo dago, gero ja... Forma, bera, cuestionable. Gainera ez dago argi de quién no es el bro. Kalabera da sujetoa, edo baperra da kalabera, edo zure laguna bihurtuko da kalabera batean, ez dago argi. Orduan, urrengorako argitu bezatera. Niretzat ez da ez bat eta ez da ez bestea nire bro, bastante beldurra emate dute. Eta euskaraz ez dago? Ez dago. Ez dut aurkitu. Baperra ez duzu anai. Ez da gindola izango zen. Hori, saiatzen dira adibidez honetan inteligentzia artifizialaren bitartez, dagoenez modan gaztengan iristen, beraz ikusi dezakegun nola batzuk erabiltzen dute inteligentzia artifiziala buruak zenbatzeko manietan, eta beste batzuk errako kartel kutrak egiteko. Oso, no? Beste kere kartelen bat egin dute, Baita. Eta kategoria berdinan jarri dut urrengoa, agian ez daukate lotura handirik, baina laboralkutzak atratako kartel ezberdinak. Oso honak. Bai, oso honak. Eta enzi, da Twitter tweet bat, eta Twitter horretan galdetzen dute, zuk nola ditzen duzu edo nola esaten duzu dirua hitza. Eta lau aukera ezberdina ematen dute, dela pasta, gita, txeles eta lereles. Ona. Nire ustez kartel hauek egin dituerak minimo 60 urte ditu. Bai, lerele da oso de boomer. Gero dago la txasta. Ez dago? El flux. Gaur egun esan marko lukete flux. Bai. Agian zuentzat, kanpaina egokia da, baina beste gaztentzat ez, eta esan dakoa. Gazteko orokorrean ez dute esaten. Ez daukatelako dirurik. Ez dute dirurik. Hori da, eske nire ustez gaztei ezai importa nola deitu dirua, baizik eta dirua izatea. Hori da. Badago gazte bat, diru asko irakusten duena, ez? Gainera berak ere izen propio jarri dio dela, los racks. Bibitrix, ikusti nahi duenan entzako, los racks internacionales, sartu nahi nuen, listo, nahikoa. Ondo dago. Vale. Eta sartzen gara bigarren kategorian, sartu ditut bi kanpaina ezberdin, agian saiatzen direla gehiago gazteen egoera sozialera hurbiltzea edo, ez dakit. Meme konstienteak, meme sozialak. Nik esango nuke baietz. Eta lehenengoa da, bastante lotza ematen. Ez dakit nola esaten den euskaraz, pero vergüenza ajena del copón. Oso lotza. Cringea. Pues hori da. Cringea. Cringea, latxe, hainbat gauza, incluso kartela bera irakurtzea, dela, erakutziko dut, dela hau, Juventudes Más Madrid egindakoa, dela, jartzen duela, queremos una casa para poder follar.
Ez dakit nik arraroa nahi zen, ala ez, baina nik behintzat bizitzeko nahi dut etxe bizitza bat, gutxienez, edo 30 urte baino lehenago emantzipatu izateko. Bizi proiektua garatu. Bastante frivolo egia esan. Osa, ematen du daudela jendearen aurpegian barre egiten. Bai. Osa, egin zuten komu zerrenda bate gazteak ze behar dituzten, pues, lan baldintza egokiak, soldata duinak, eta zuten ez. Osa, argi dago dela, vamos, follar. Orduan hori. Zibaz, bastante kutrea. Nahiko kutrea. Bai, eta ridikuloa. Eta gero, sartu nahi izan dut baita HEUko zerbait, oza, orokorrean bai, oza, kanpaina asko egiten dituzte gaztei bideratuta, eta hau erabaki du dela aurreko kurtzoan egin zuten kanpaina bat, eta kampus guztiak zeuden kartel hauetaz beteta, bi aukeratu ditut, baina uste du askoz gehiago zeudela. Badela ez zaude bakarrik, 3 hizkuntzetan, eta gero beste badela laguntza ekonomiko soziala behar duzu. Galdera bezala. Bai. Claro, galdera ez dakite retorikoa dela, da, baina... Agian kolatu zitzen galdera ikurra, eta esan besterik gabe, bai ez da, laguntza behar duzu. Bai, gainera matrikulak eta etxe bizitza prezioak igotzen doaz urtero orduan, pues bai, laguntza behar dut. Eta bestela... Gainera da palmaita espada, pues, jarraitu izaten, porque, no? Osa, jarraitu behar izaten laguntza, porque nik ez ditut tasak jeitziko. Hori da. Osa, ez da beka gehiago eman, ni nada. Eta bestea, ez daude bakarrik. Hombre, ez polizia etengabe dago kampusean, osa... Bai, hori da, osa... Ez begiratu atzera. Osa, ez daude bakarrik, edo zi momentuan, zuratzetik daude bi full eta bi kotxe, así que lasai, zaude guztiz babestuta. Así que hori, osa, hori etzeuk egindako kanpaina bat. Oso ona. Eta gero, 3. sekzioan sartu ditut enpresa ezberdinak egindako memeak, oza, sekzio hau da la sekzion del ridículo. Nire uste, oza, enzi dena, baina justo hau bereziki enpresak erabiltzen dituzela memeak sin sentido alguno, ez dute ez da haien enpresen inguruan ez esaten, dira memeak por memes. Batzen dira shitposting esaten zein horretara, no? Kaka publikatzea. Edo zer gauza publikatu, horla apur bat notoriedadera irabazteko, sartzeko en la ola, horla del meme iunen munduan. Baina eskotan jendak shitposting egiten du jakinda dela shitpostinga, baina hauek igual ez dakite oso ondo. Ose, igual community managerrak dira boomer batzuk. Bai, fijo. Osa, niego naiz irakurtzen, eta bakarrik pare bat kontu irakurri ditut, porque kriston lotza baita baten zuten. Eta gogoratzen du baita kuarentenan, hasi zirela, incluso, enpresen artean lehia izaten, eta basilatzen. Ez egite ipatu genuen behin, Operación Triunfon ere egon ziren, zeudenan bi nominatu desberdin kalera joateko, hasi ziren enpresak gerra batean, batek babesten zuten pertsona bat, eta beste batzuk babesten zuten beste pertsona bat. Eta horretan datzaien saiakera, no? Saiatzen dira, agertzen enpresa guai bezala, direnan enpresa horrekorran milioi duenak aberazten direna, jende esplotatzetik eta bar, batzen dira la moda del meme. Hori da. Eta batzuk aukeratu ditut, baina baita bereziki aipatzea Ryanairren kasua, memeak egiteaz gain, jendeak erantzuten duela. Community manager horrek, dabil, jende erantzuten, eta batez ere erantzuten ditu kesak. Jendea jartzen ditu tuitak kesatzen haien baldintza kaskarren inguruan, edo Ryanair ez duzu, zure langileak ez dituzu ordaintzen, eta Ryanair nahi eta preguntado. Eta horrelako mierdak jartzen ditu, Ez que, gainera okerrena da, sektore batzuen errespetua edo horrelako irabazi dezaketela ez jende zaten, buah, los de Ryanair, ze loko dauden, ez da zer. Hori dago plan tuit guztietan. Eta hori, apurtzaile izate horren bitartez, lortzen dute are gehiago normalizatzea. Da tipo la resistencia. Kolokan jartzen du telebistaren formatua, baina kolokan jartze horren bitartez reafirmatzen du. Egiten duelako berriro ere eskuragarri, egiten du zerbait. Enpresen kasuan ikuste hortik duela, movida. Bai, hori da. Eta daude gero adibide gehiago, gero ikusiko direnak. Así que hori. Eta gero, urrengo sekzioa da TikToken sekzioa. Bi aukeratu ditut, bastante viralak egin direna, nire ustez. Lehenengo jarriko dugu.
Los zetas llegan a la Unión Europea. Boyera, joven, feminista y de Madrid de toda la vida. Llevo 5 años defendiendo los derechos de la juventud aquí en mi comunidad y ahora toca irnos a Bruselas. Hoy es el Día de Europa y quiero contaros que me presento a las elecciones europeas. Patinete eléctrico Estoy hasta el moño Bruselas de eraño. dejarme el sueldo en alquiler. Cada vez hace más calor. Los bosques se queman y esta peña talando árboles. Ante Orbán, Meloni y Ayuso vamos a defender los derechos LGTB con uñas y dientes, porque en Europa no hay fronteras ni para ser ni para querer. No, para Una nada hay casa para fronteras. vivir, Sí. un planeta para subsistir, derechos para existir. Esa es mi propuesta. ¿Cuál es la tuya? Bueno, gero sako dugu ezin dugu proposa bera. No. Hori da lehenengo bideoa, bastante duro, como tal. Europaren zuritze bat. Bai, Bai, bai. guztiz. Osa, aurkezten dut horrelako, bueno, gazte bat, porque, a ber, zenbat urte dituen benetan. Bueno, bai. Ez dut botella sakatuko. Baina hori, osa, jartzen dut horrelako gazte bat, bere ezaugarri pertsonalak azaltzen, boiera feminista ez daki zer. Tendentzia progresista batekin Bai, bat egiteko, bai. horrela ez? Osa, enbede gazten interesen aldeko proposamen bat egin, ez dira ez da horrekin zaiatzen, ja, joaten dira horrelako movida mierdosekin. Bai, eta ulertuta ere politika dela figura konkretu Hori da. baten ontasunaren edo gaizkiaren araberako. Osa, como gauza eskatzen bat. gazten bozkak, bakarrik neskau, Bruseles, osa, Belgika, Bruselesara Bai, hori da. iristeko. Belgika da. Belgikara iristeko, eta hori. Eta gainera eskatzen ditu eskubideak, etxe bizitzatu dinak, ez daki zer. Eta gainera da, Bans Madrideko zerrenda zegoena, eta hori dela Zumarren estoa. Bueno, orain igual joango da eskalatzen, ez? Porque ari da bastante usten zerrenda. Usten ari da, bai. Ari da usten, Zerbaiten gatik. ustutzen, bai. Bai. Hori da. Eta anuntziago egitea, Europar Batasuna ari denean aplikatzen gerra eta austeritatearen programa, eta erabiltzen hauteskundeak bere aurpegia zuritzeko, pues, tela marinera. Bai. Osa, agertzen dago hor patinetean ezaki zer, eta bitartean dago genozidio bat gertatzen. Presupuesto militarra gora, eta gu hemen tontakerietan. Bai, hori da. Sin más. Gero, beste TikTok bat, justo azken asteetan bastante viralizatu dena. Nire ustez, bueno, niretzat ez mi preferido de todo el ranking, TikTok hau, jarriko dut baita. Buenas tardes, venís a ver el ático, ¿verdad? Pasar que os lo enseño. Os presento este magnífico ático con encanto en el barrio de Chamberí. Es bastante chiquitito, muy acogedor, son 27 metros cuadrados, muy fácil de limpiar. Se encuentra completamente equipado y reformado, se vende tal como está. Actualmente se estaba destinando a alquiler temporal, pero por ciertos motivos pues ya se pone a la venta. Tenemos esta zona que es la sala de estar junto con la cocina completamente equipada con la neverita, la vitro, la lavadora y el microondas. Seguidamente nos encontramos con el baño. Tenemos los plásticos y los cristales listos para que los estrenemos nosotros, junto con la zona de dormitorio. También cuenta con una gran terraza comunitaria para 6 vecinos, en la que todas las mañanas los vecinos de la misma planta bajan con sus mesitas a tomar un café. Venir que os la voy a enseñar, vais a ver qué gusto. Nos encontramos en la terraza comunitaria en la que los vecinos aquí bajan con sus propias mesitas pues, para tomar el café. También en los momentos en los que no llueve sacan la ropa para que se seque. Del humedal de dentro. Con ascensor. Bueno, txukun, ¿eh? Bueno. En el centro de la calle Galileo del barrio de Chamberí, de la zona de Arepiles. La propiedad se pone a la venta por el valor de 199.000 euros. ¿Qué esperáis para venir a...? Igual nahiago nuke Harry Potterren logela, Bai, antzeko, telebista diagonalean ikusten duzu. Haien programatu egiteke pantaiare giratu dadin. Bai, osea, justo viralizatu da bideoa, baina inmobiliarek daramate bastante denbora egiten erlako bideoak. Badirudi, osea, TikToken bitartez edo zein mierda esan alduzula, eta ondo dagoela bideoak egitea de cualquier cosa, eta da baita biziko dugun miseria normalizatzea, osea, ikustea hori como un pisazo, nire ustez dela bere trasteroa mismamente. Bai. Eta tipo hori atera zaio farre momentu batean. Bai. Ez da git. Igual biziko da behan, kaso poli batean, bai. Bai, osea, en sí, bueno, telebista etzan da ikusi nahi baduzu, osea, lurrean etzan da ikusi nahi baduzu erosoa da,
edo komunitik zukaldatzeko erosoa da baita, egia da azkar garbitzen dela, hori ondo dago. Nire gustatu zait palearen detaila. Pale bat jartzen duzu eta ja gentrifikazio tono hori dauka tabernetan orain ere egoten dena. Baina prezioa, baita... Apura desorbitatua. Desorbitatua, por lo que sea. Eta nire ustez, etxearekin bat, etorri beharko litzateke fizio bat. Claro, pasatu behar zarelako makurtu eta etxetik. 1.000 euroak dira fizioaren. Hori da. Horregatik ez da 100.000 justo. Hori da, zibaz. Oferta. TikToken erabilera dozin movida zabaltzeko eta normalizatzeko. Eta ja, azken sekzio bezala, jarri dut... pertsona izagun famatu batzuek... Celebrity berriak. Hori da, egindako gauza ezberdinak, alde batetik hemen asko komentatu den adibide bat dela La Pija y la Kinkiko podcasta, hori hauteskunde kanpainan, Pedro Sánchez joan zela bertan, bere propaganda egiteko. Zuleatzera apurtza bat. Bai, eta gainera egindako galderak ziren bastante sin fundamento, bere bizitza guztiz pertsonala. Da bere aurpegi lagunkoiago. Askoz garrantzitsuagoa da gustatzen zaiola Taylor Swift, jo que se egon dela finantzatzen Israel. Hori da, eta... Garbitza bere irudia guztiz, kaer bien gazten artean, ez daki zer, eta guzti horretan parte hartu dutela. Por cierto, ikusi La Pija y la Kinki azkenengo podcasta, ez diete egingo propaganda, baina joan da Amaia, eta 27. minutuan, más o menos, La Kinki, ez dut ikusi dut gainetik, La Kinki aipatzen du mugimendu sozialista. Ez ondo, alderantziz gertatu da. Begiratu. Eta zer esaten du? Ez que Amaiak egin duen azken bideoklipean agertzen da jende nahikotxo outfit honekin, gure uniformearekin, eta orduan La Kinkik esaten dio, hori esan diotela ea den mugimendu sozialistako jendea, tal y cual. Bueno, Igual entzuten gaituzte eta ez gara konturatuko, ez que ez dakite euskeraz. Claro, eta itzulpen gutxi egin du orain arte. Ondo, La Pija y la Kinki kapitulo bagoitzan aipatu behar da. Ez gaituzte gonbidatuko guri, así que... Ez dut uste. Ez dut uste. Eta urrengoa, barkatu, ez da beste bideo bat direla Las Verduntz. Benera ipatu dira inoiz, ez? Orain oso modan dauden bineska. Egida, hasieran hasi zirela horrelako, haien bideoak egiten, eta inkluso terreiaz batzuetan. Da zeta... super gogorra. Ez duzula ezer ulertzen, terminoen... Bai. Eta gustatzen zaile baita kaletillo batea eta galdetzea hitzak jendeen agustiari eta jendeak baita ez ulertzea zer den, ezak zer. Kopiatu ditu, bueno, ez. Edo ez. Edo kopiatuko ditugu. Baina azken aldian daude egiten publizitatea, edo zein enpresari, edo zein movidari. Zimaz, egia da, normala dela, horrelako figura famatuak erortzea enpresa kapitalisten zuriketa egitera. Bai. Hori da, orduan, hau da, bideo bat, ezakit pena merezi duen jarri bat, a ber, zerena da? Dia, supermerkatuari propaganda egiten. Zitzaren garestitzea, tal. Bai, eta gero jenda jartzen, el dia, me encanta este super, jango naiz egunero erosketak egitera. Da superprodaxi, superro. Bai. Somos las Verduns. Estamos junto a las frutas y las verduras. Y hoy tenemos una misión, encontrar el aguacate potasio. ¿Qué será este? No, Cari, no tiene gestos. Tiene gestos. ¡Ay! Nolako izan behar da izateko potaxi? Amor, estamos encontrando. Keñuak. Vale. Emakumea. Potasio. ¿Y vosotros tenéis el valor suficiente para venir a devorar a Dia? ¡Os esperamos! Gogortzo sartzek. Bai, hori da bideoa. Eta esan dako, erabiltzen duzela horrako figura ezaguna generazio zetaren artean, dozin propaganda, kampaina eta mierdak egiteko. Zumarkatuak ari direnean biderkatzen haien irabaziak, bizitzaren garestitzaren testu inguruan, ez dute azaltzen hola munipak agertzen diren hor, edo zer lapurtu behar izan duen ama bat sartzera biltegian identifikatzeko, zein maz. Bai. Eta ja, azken adibide bezala, agien ez duela lotura handirik aurrekoekin, baina niri bastante harritu zitzaidan, dela, agian hemen ez da hainbeste gertatzen, baina famatuek edo aberatzek edo horrelako pertsonaiak haien mobiden promoak egiteko lan egiten dutela.
egun batez agian da asko haientzat. Simulatzen dutela lan egiten. Minutu kamara. Hori da, 30 minutuai pare bat argazki eta listo. Eta hau da, abeslari batek atera duela orain dela gutxi abesti bat dela Espresso, beraz egon da kafeteagi batean lanean. Kostatu zaio kafe bat jartzea ia egun osoa, daude 5 langile bakarrik berarekin jarri alizateko kafesne bat, nire ustez azkenean bera hartzen duela eta ez du ez da saltzen, baina hori nola lanaren bera nola tratatzen duten, hor dagoen jendea lan egin behar du bai ala bai bizializateko eta bera doa en plan de campamentos. Estetizatzera asuntoa. Hori da, como probatzeko, 24 orduz, langile klasekoa izaten, adibidez, ez da 24 ordu, eta hori bastante harritu dela adibidea. Eta honek igual ematen du dela raroa, ikutzen gaituelako gertutik, baina gero ere oso normala da influencerrak joaten Afrikara, 3 hilabetez, aurkitzeko euren burua, deskubritzen nolakoa den benetan pobrea, baina zoriontsua izatea, hori ere nahiko txegiten da. Edo bere guztietako betarreko jartzera bertako umei. Las dulce gafas. Oso gorra izan zen hori, duela urte batzuk, ja? Bai, hori. Agian ez zuela lotura handirik bestekin, baina hori, baita da gazten artean ezagunak diren figurak horrelako mobidak egiten dituztenak. Orduan hori, ez ditut gauza gehiago, eta ondorio bezala nire ustez ezatea, saiatzen direla gazten gana iristea, baina ez dute haien interesen alde egiten. Niondik inora. Ni mucho menos. Ja, instituzio kapitalistak. Naiz eta askotan ere erakargarria izan daiteken gazteriarentzako horrelako propaganda. Hori da nahi dutena. Ala ere nire ustez, rozan lo ridikulo, ez da zorionez. Ez da erakargarria, da guztiz erridikuloa. Eta hori azpimarratu beharko litzateke gehiago. Bai. Eta orduan gelitu behar dira ja... Nik neko nuke egin hausnarketa generazional bat, askotan instituzioak edo irakasleak saiatzen direnan hori egiten, jendak esaten du, hori da, el señor Barnes con el gorro de Jimbo. De hecho, igual hemen inoiz esan dugu. Baina hori gertatzen ari da, ja dela, komentario bat nahikoa mileniala, norbaitek esateko bezala hori ja ez dela ulertzen, edo hori dela meme zahar bat. Nola gauzek egiten duten hemen etengabe, abiadura handian sartu datera. Ondo, pues listo. Eskerrik asko usu zure ekarpenaren gatik. Orain arte, eta ondorioetan sartzeko, deskribatu izan ditugu baldintza objektiboak. Direla, gazteok bizi ditugun baldintza sozioekonomikoak. Baina, baldintza objektibo batzuetatik eta gizarte konkretu batetik eratortzen dira ideia batzuk, izateko modu batzuk, pentsatzeko era batzuk, direnak baldintza subjektiboak. Eta orain sartuko gara horretan, edo baldintza politikoak, hau da. Ze alternatiba politiko, edo ze kontzientzia politiko duen gazteak, edo ze kontzientzia politiko falta duten gazteek, agian, panorama honen aurrean. Hori da, ikusten da mundua kolokan dagoela, nahiko zinikoa litzateke esatea etorriko direla gauza nahiko terribleak, ikusten ari garelako gauza terribleak gertatzen, aurreko kapitulo oso eskaini genuen Palestinan gertatzen ari den genozidioarekin, ikusten ari gara aldaketa klimatikoak edo berotze globalak zelako eraginak egiko dituen eta berriro ere guztiz lotuta klase guzpegi bat, nola proletariotze izango den gehien sufrituko dituenak arazo guzti horiek. Eta horreik batzen da askotan, sozialismoa edo basakeria kontzigna ez da basakeria gertatuko dena supuesto apokaliptiko batean, baizik eta basakeria jada gaur-gaurkoz badago. Eta zentzu honetan gure belaunaldian, zeta belaunaldiak ditu bere adierazpen politiko propioak, esaten da dela nahiko belaunaldi kontzientziatu bat posari adibidez, nola da, aldaketa klimatikoarekin, baina ere ikusten ari gara, heredatu dugula nolabaiteko porrot kultural egora bat, inoiz hitz egin dugu honetaz, heredatu dugulako mundu bat zeinetan etengabe saiatu diren guri komentzitzen ez dagoela alternatibarik. Haien makinaria guztiarekin, aipatu dugu hezkuntza, aipatu dezakegu industria kulturala, etengabe esaten digute, nolabait arpegian jartzen digute mundua pikutera doala, horrelako irudi apokaliptikoekin, baina aldi berean esaten diguten mezu argiena da, ez dago alternatibarik. Eta nolabait, badago ere sektore bat, gero sartuko gara, ezkerra edo sozialdemokrazia edo alderdi aurrerakoiak saiatzen dira horre haien tokia aurkitzen. Baina zalantzerik gabe, aurkitzen dugun lehenengo subjetibidadea, eta eragin politiko dituguna da, nolabiteko nihilismoarena. Nihilismoak esan nahi du, ezer edo sentsazio hori ez dagoela ja ezer lotzen zaituena bizitzara. Mundu zaharretan erlijioak betetzen zuen paper hori, bizitzari zentzu bat eman, baina ikusi dugu nola kapitalismoak
esartzen duen balio bakarra da, dirua, eta arrasatzen du aurreko balio guztiekin. Eta adi, programa honetan ez gaude inondik inora esaten antzineko balioak, balio feudalak, onak direnik. Argi da ona da, kapitalismoak sortzen duela gora bat, zeinetan zaila dirudien, zentsu bat aurkitzea bizitzeari. Eta normala da, ez egotea eusteko ezer, momentu batean, non justo esan dugun, aldi baterakotasunak, iragankortasunak markatzen duela pertsona guztien bizitza eta gazte guztien bizitza. Eta hor aurkitzen dugu ironiaren asunto hau, nola dena ikusten dugun ja, ikusle hutsaren ikuspegitik, zelako redundantzia, eta gainera nola baiteko ironia batekin, manik, nago itxoiten etorri dadila nire Smash Burgerra Globoren bitartez, eta aldiberan ikusten dut genozidio bat pantailan, aldiberan nago Netflixen 40 minutu galtzen aberse pelikula mierdoso ikusiko dudan, eta egora guzti horrek imposibilitatzen du nik kontzientzia bat hartzea. Are gehiago ez dagoenan referente politikorik. Porque, claro, banako batek ezin du mundu aldatu, hori egia da. Baina banako askok, eta printzipio batzuen baitan bat egiten duten, historia demostratu digu baietz. Orduan, lehenengo gora hau nihilismoarena. Baina eske horren erreakzio bezala, ikusten ari gara, tendentzia nirik eskatzen hauen bat, dela erreakzio deitzen zaiona, no? Basikamente. Eta ez dira YouTubeko reakzionadoreak, baizik eta fasismoa. Bai. Osea, mundu berri bat imaginatzeko aukera horren faltan, ematen du, egin daiteken bakarra zeozer aldatzeko dela, antzinako balio batzuk berreskuratzea. Eta kapitalismoaren ondorioak kokatzen dituzte nolabiteko degradazio moral subjetibo batekin. Jendeak orain ez du balio hori, jendeak ez du hori mundua pikutera doa, baina gutxi batzuen errua da. Eta aurkitzen dituzte errudunak, batzuentzako dira migratuak, arrazializatuak, bestentzako LGTB eta askatasun sexuala da mundua pikutera bidaltzen ari dena, eta orduan ikusten ari gara nola dauden TikTok eta horlakoetan, eske lo de volverían a hacer español. Edo tradizioaren aldeko... Bai, edo jendea daude mitiko coach reakzionario batzuk, esaten nola ligatzen den emakumeekin, izan behar zara como un caballero, emakume horrek ere izan behar ditu, bueno, kriston movida misoginoak, baina emakume horrek izan behar ditu ezaugarri batzuk, zeinetan, jo que se, ez den irten behar juergan, jakin behar duen sukaldatzen, jakin behar duen garbitzen, oza, horrelako burrada dabil esaten 20 urteko jendea. Tradiziorako itzulera bat. Horri ikusten ditugu, eske, edozein tiktoker, baina frente obrero ere bai, bueno, bai, fasismoaren kaldo kultibo izan daiteken subjetibitate bat edatzen ari dela. Balio saldunaren, hau da, kaballeroaren balioak berreskuratu behar direla, jo que se. Halako estoizismo simulacro lamentable bat edatzen, pues hori, berezeki gizonei begirakoa, eta hori arriskutsua da. Eta esan dakoa, guk badakigu mundua pikutera doala, baina ez gaude esaten lehenengo mundura itzuli behar garenik. Adibidez sozialdemokraziako egiten duela hori. Heltzen da mundura katua kortinetara bezala, edo persianetara, ez dakit orain ez ondo, esaten du, lehen gutxi gora bera, batzuentzako ondozi joan, hori berreskuratu behar du, eta hori defendatu behar du. Ez, mundu pikutera doa, gelditu gabe, ematen du. Eta egin behar duguna da, beste zerbait berria guztiz ezberdinareki, sozialismoa. Eta horrek gainera ukatzen duena da, kapitalismoaren norabidearen ulerkera orokorra, ematen duelako kapitalismoa dela bakoitzaren voluntatearen menpe dagoen zeo zer, lortu daitekela kapitalismoaren baitan gestio askoz lagunkoiago bat, porque mundua txarto doa pertsona txarrek gobernatzen dutelako, eta ez gobernatzeko markoak berez desegokiak direlako, eta ere, bastante ematen du kontraesankorra dela, baina sozialdemokraziak indarra hartu izan du eta indarra hartzen du justu kapitalismoak indarra daukanean. Hau da, kapitalismoak bere urreko mendeetan daukanean tajada banatzeko kantitate nahiko handia hor egiten da sozialdemokrazia fuerte, baina eske ja galtzen denean guzti hori eta ja krisi batean murgilduta dagoenean non ez dagoen aberastasunik banatzeko sozialdemokraziaren proiektu guztia agortuta gelditzen da. Eta esan dugu ez gaudela krisi normal batean ziklikoa izango dena eta bueltatuko garela aurrezko aro batzuetara, baizik eta ja basakeria orokortu bat egongo da gizarte osoan. Itxura guztien arabera, horretara da. Eta zentzurretan guri dagokigu, esan alba dugu, bai milenialetatik hasita edo Z belaunaldia bizi dela, krisi generazional batean, edo aurreko belaunaldiekin apurtzen duela, maila sozioekonomikoan edo bere bizi eredua oso ezberdina da, lehen hasieran esan dugu, okerragoa da, guri dagokiguna, benetan nahi badiogu aurre egin datorkigun munstro guztioi, guri dagokiguna da, haustura ekonomiko hori, haustura politikoa bilakatzea, esatea, amaitu dira aurreko garaiko promesak, amaitu dira beste garaietara itzultzea prometitzen diguten, hau da, bai
aurpegi ezkertiarretik edo bai fasismotik, amaitu da atzera itzultzearena, eta egin behar duguna da, apurtu eredu politiko horrekin eta beste bat eraiki. Balio beharko lukena benetan, errotik aldatzeko. Eta ikusten ari gara nola, oraindik maila txiki batean horrela denarren, badagoela ustera politiko orako gaitasuna. Euskal Herrian ikusi dugu, Espainiar estatuko toki desberdinetan ere nola gaztelangileen antolakunde berriak sortzen diren sozialismoaren programarekin. Eta bizi baldintzako okerrera doazen heinean, gero eta gehiago egon daiteke, baina ez da automatikoa. Da potentzia bat aktibatu behar dena eta antolakuntza bat sustatu behar dena gazteria guztien artean, hasiera batean, gizarte osora. Eta maila kulturalan aurre egin behar zaio, lehen ikusi dugun propaganda zekin guzti horri, alternatibarik ez dagoela etengabe errepikatzen diguten desgraziatuei, edo alternatiba faltsu bat saltzen diguten desgraziatuei ere. Ez hain txarra denari, botoa eskatzen diguten hoiei, Europar Batasuna zuritzen duten bitartean. Eta agian amaitu dugu gaurko podcasta. Bai. Eskerrik asko guztioi, eta hurrengora arte. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Alors,